Dale, xonge etorri, zer moduz? Ondo. Kosinatzeko prest? Ba, esugaz beti. Ni beti prest, daneako. Zer dizka koloretxu batea ezu, Ba, egon bai, aprobete ikustekoa eta begiztetik sartzeko. Eta gero entzun dian nik, dantzatzeko, inoiz baino dantzak egin ingo jaula diskonekin? Bai. Noaino iritsiko gaitu, zinbestiak inezintuan gelditzen, Bueno, aldarik eta gehiago, bagitxo. Ondo. Kontatu dugu, zer topatuko jau diska berri hontan berezila, o zer deke niri ilusio gehiena indikena bertakoa, gero? Ilusio gehiago joztena da... Martxan jarraitzia. Martxan jarraitzia hori lehenengo, eta gero, diskoari zentzu bete goti, ez da? Bagatoz musika ena bateko haikien, eta hori desarrolleu, eta aportxu bek euse barrezek sartun, eta, dantzagarritxua ipini, eta, azkenen batien taldien, ibilbidien, zeuzer barritxuein, linea mantenidu, zeuzer barritxuein. Eta berrikuntza horietan, ze topatuko jau, ze ikusiko jau, edo ez ekite musika tresna berrik sartu dituken, edo kolaborazio berri batzuk, edo... Kolaborazio batzuk, dugu, Juancho Eskalariak edekogu EH Distopikal abesti zen, eta gero nire arrepara bai, bertan. Eta, gero dugu bai, aixe batzuk, katalanak egondienak, perkusio batzuk bai, eta, gente parte hartu da, bintzate. Irik deitzio genian norbaitik mundu guztia eskuzabelik etorriko zain, no? Irekin lanitia izan bedik, gauza eharra, ondo pasateko momentu bat, lana ebai, baina ondo pasa ebai aldi horian, ez da? Bai, eta gero, datozen musiku bai, etorten die, lan fijo batera, eta, etorten die landute, eta oto pasten da. Tipak ike baitzen nahi deitu bazpare, ez da? Bai. Eta nik ez bada gilba beste batzu dakizea, Bueno, eta zenbat abesti topatuko ditugu diska hontan? Aspaldiko partez egin egun moduen zazpi. Zazpi? Bai. Zeratikan zazpi? Ikusten duguleko zazpi abestik behar daren biherra ondo banatute da, bela. Abesti gehiago engo bainke harreri betarte gehiago eskin. Gehiago etxeke. Horben gatsa behingo zane. Tanarik asugarren jeiki. Eta gero oindek eus eta zuen moduen zuzenak behituten da gehiago grabazioa baino. Grabazioa egin zazpia besti, gero, gehigarri dideko zuze. Bideoklipak eta historiak eta zuzenian. Zuzenerako eta hori behituten da gehiago. Zuzenien gehitzi abestiek eta... Bai. Divertido, portxuen. Divertido. Hori asuntua. Eta 10. etorriek, zuek bat kaleratzen zuenean, urrengoak imartxan, eta egote zeate, ez da, ja. Zurengo basokak asko marketan dago. Te biben ido lako zazpia bestia orkesti izetan. Zemuz kunde, ugeta jun altze xiktu, zinadurak itia eta, Ja, llebete da, amaitu zana, eta ondo. Egun potentia, ez da? Oso, baina bi urte arraro eta gero, gogokin, ez da? Genti gogotzut, geuse barrezik ikusteko, eta zuek artista guztik elkartzeko, eta zuen artian, da gero, parrandatxuan erori aluan. Zoinguan ez. Nahi aina ez. Nahi bai, baina. Zo zein gauan, Alex. Zeu beti. Bueno, eta Alex, zer nahi dik esan diskan izenak? Euskal Herri Distopikala. Distopikala. Bai. Gertatu lekin goze bada. Euskal Herri zen, ametik... berroi urtera, olako udek eta olako udazkena pasetan bauz, deslugo, Euskadi tropikalen guiako, duderi parik. Leheno txantxetan esaten genienan, benetan bilarekatuko dut, ez da? Hori da, lehene amarkadan, horre bartzainak eta esate bien. Euskadi izango da libre eta tropikala, orden. Hortik azile, apurtxu bete hori hartunde bai, omenaldi moduen, beste toketxu bategaz, distopikala. Eta diska guztiak nahi dik esan, abestu guztiak sekatek zerikusin bat gure klima aldaketa o biera munian zetorriko genonea? Dana ez, baina bai nahiko egunekoa, ez? Letrake apurtxu bete badeke beren toke garratza, ez da? Apur bete kritikoa bai, eta abesti horrek bai, ez dut distopikala izango da, baina gero beste abesti txubedeko bai, zera maiki dugun gure erreze, eta ben moduen bai, ez da? Ona. Zorionez, ona. Eta abesti haue guztiak, beti bezala nola, zenekin indituko, nola landu dituk? Betiko moduen, emarregaz. Emarregitagaz, da, bizun artien abestiek ikusi, letrak jarri, melodizek kontroleu, eta gero produzio bat ukigu, bai, katalan gazte batekin esku produzioa,
Emili, eta... Vale. Eta gero tekniku euki dugu Jordi Mora, bertan, eta, bueno, laguntasunek eta eritxitxuegaz, ba, bueno, noberan abestizek. Zer, gaurrengo aldia behekin tekena lana, ez? Bai, Emiligaz bai. Jordi Gaz ez, Jordi Gazarainoko diskoa egin du, bera da tekniko da. Bai, Emiligaz bai. Eta behatzi urte dekoz, da oso preparatu da. Gente barreze, esan dara, sobradamente preparatu esan dara, za? Ona. Nola ikustenek gaur eguneko gazte jendia? Gero eta preparatu zetorrek? Gero beti gaztetaz gaizki itzeiteo, beti eta pantalla ibeira, ez teki zei ibeira, ez tiulaki... Baina jendia preparatuta ebasiok, ez da? Bai. Habene, gogoa dekonak egiteko, badeko zelan egin. Medizo gehiago dauz, ikasketa gehiago dauz, eta azkenien gente gehiago gaz relazionetan da. Erresagoek, leku askota iristia, edo leno hain zaila esan lekuta iristia, gaur igual erresagoek, ez da? Den bide bat bakar geguen, dizketxe. Oine, beste bide asko eko zuz, internetak beren funtzioa dago, sare sozialak gori dauzelez, hortik kulturie badakor benefizio bat, ez da? Karo. Bueno, eta hori danak aprobetxatzen aizatea. Aldanek eta gezen. Garrantzitsuen. Aldanek eta gezen. Eta bueno, eta diska berria, plazaratu aldezue, holtza gainean edo... Ez, Oainik ez, Ez, martxoak amazortzen dugu miribilean orkespena. Gure dugu, bai, aputxuete tarti emon, prepareo bidamo duen, eta ondo eskeni, lan barrete da. Eta horarte ba ensaioak, eta... Egurra. Ona, eta, bueno, hiri ja txitxarek eta hori barrukoak eta ezkin, ja diska berri ja, ja oituta, ez da? Ez pentsau, Beti jartzen ezkin barrukaldo hile pixkat, Beti da zeuzen. Bai, arduri egoten da, orduen beti dauen nervioa pobet, ez da. Vale, eta gero zuek, diska berria plazaratzea jun, baina jendia betiko kanta nahiko eskik, ez da? Han euritan dantzan ezin di falta, ez da? Kantan bato beti jendia izango, botau! Eta zuen, bekatxiz lamar gu berria prestatuta, eta betiko eskatzen, Bai, hombre, aitzekoa da, nobera de ikusle moduen edo grupo baten baitale moduen, Arek lehenengo diskoko abestiziak beti estimidu giken, ez da? Bai, abesti mitikoa ditu. Hori da. Azkenien taldi gurtetan da benien, zeusea gurtetan dau. Abesti batzu dako zelako, jentik guztoko erako. Horrek abestiziak beti mantenidu bidi edo, zikera nemonen behiako jentiri aprobetizkatzen da. Budi, gabe.